Gero, egin behar dut, plaza handia dela mila espaldoien aktibatzea, netzat. Periodikoki, hemen sortzi dut hauetan, aktibatu dut. Badakit pertsonaia simbolikoa dela gure artean, eta ez bakarrik idazle honentzat, baita ere irakurleentzat, baita Euskal Herritik kanpo eta Euskaratik kanpo ere irakurtzen dutenentzat, zer eta badituelako ipuin batzu, argitaratuak ez direnak batzuetan argitaratuak ez direnak euskaraz, baina argitaratuak direnak katalandarez, alemandarez edo frantsesez eskaeraren arabera idatzi izan ditu da. Beraz, azken horrela honetan, hasiera, pixka abar horien edukiak ere aipatzen ditut, ahoitzeko eta sekuan memoriak hartzen dugu hor dira idatziak. Hemen ezpegoen bidez, badut gauza bat egiteko aukera da Euskal Herriaz, Euskal Herrian gainean, Euskal Herrian azpian idazteko auto hori. Asko gustatzen zait gertakariak komentatzea, gogoetatzea kolektiboki edo individualki gertatzen zaigunari buruz. Eta hori gero, digresio moldean plazaratzen dira Amaia Ezpeldoien sailetan. Eta ere, baliatzen dut Amaia Ezpeldoien pertsonaia, oraindik iparraldean bedenen, literatura bat, ekarriak izan ez diren gaiak sartzeko. Hala nola, honetan, bizin izanon munduan honetan, aipatzen da Mauleko lantegi baten estea, horren inguruko manifestaldia, eta kapitulu, liburu bakoitzaren lehen kapituluetan gertakari berezi bat aipatzen da, eta horren haritik legatzen da narrazio guzia. Hori honetan, derbia aipatzen dut, Baiona eta Biarritzaren arteko rugby partida horiek, badakit ez dela gai oso femininoa, baina nara ere. Uste dut, emakumeok, ka, maiuskola batekin, badugura eskubidea, naturalki, edo bai, naturalki, kakotxen artean gureak ez diren gaietan sartzeko. Hala nora, politika, kultura, eta kirola. Baina zenbait, rugby partida memorable horren lekukotasuna egertzen dut. Gero jendean dut, gogabunga hau, besteak ez bezala Euskal Herritik kanpo idatzi izan dela. Novela honen idazdeko proiektua proposatu nuen Akitania eta Alemaniako hez eskualdearen artikoloko birazketa talde bati eta Akitaniako idazde multxo baten artean, autotu ninduten, eta beraz, biz badenen idatzi nuen novela hau. Biz badenen, hango giro enetzat pixka bat ahotzean, eskolegitik urrundua, santizpiritu zubia egunero espasatu beharrik gabe, eta ere lanaren ordut egitarik aske. Eta hori, harri-garria zitzaidan idazten duelarik, mirakoilu bat bezala, obari bat bezala, dirua bat nuen, denbora bat nuen, eta gela bat niretzat bat nuen. Beraz, Virginia Woolfen gomendibak oro, bihilabetez, egiaztatuak sortatu ziren, nuela honen, idazterakoan.